Kenneth Goldsmith, New Yorkeko poeta eta idazketa esortzailea, en fin, liburu famatu baten egileak ematen zituen Pensilvaniako Unibertsitatean, ematen zituen halako ikastaro virtual batzuk Second Life erabiliz. Eta pentsatu nuen, interesante izango zala, ikastaro virtual hortan euskaldun bat sartzea. Gehienak New Yorko poetak dira, badaude baita ere japones bat, en fin, jende diferente dago, australiana bat, tal. Eta hor funtzionatzen du, narratzaileak bere histori bat kontatzen du, bere ezin da originala izan, hori da Goldsmithen arauetako bat, eta bere historia kontatzen du, aldi berean, ba, kontatzen du nobelak, ba, hiru planotan, ez, alde batetik gela hortako gora berak, historia fikziozko hori, eta beste plano real bat narratzaileak ordenadore izten duenean bere emaztearekin daukan harremanari buruzko zenbait hartzela da, ez. Badago gertatzen den historia horren berzio femenino bat ere Molly Bloomen Ulisesen azken kapituloa imitatuz, eta bukat, azkenean novela izten da ikas bideia batekin. Nueva Yorko jende hau Euskal Herria datorrelako eta hemengo bizitza bat egiten dutelako.